Errebaleko Orubearen inguruan alden adostasunik handiena bilatzen duen parte hartze prozesuaren 3 sesio egon ziren joan den astean. Bilera tanda berria portalean gauzatu zen 40 hiritar inguru, arkitekto talde bat eta soziologo talde baten parte hartzearekin. Martxean jarri ginen aurtengo maiatzan, udaletxeak kontaktatu zigun, pixko bat Errebaleko Orubeari soluzio bat edo emaitza bat emateko helburuarekin, beti ere beraiek komentatu ziguten parte hartzea izango zela prozesu honen oinarria hasiera batetikan. Gaingiroki, azken tailer hauen ondoren sortatu diren konklusioi jarraituz, Errebal gune irekia izan beharko litzateke merkatu plaza txikia, txandakako aparkalekua eta aisialdi gune batekin. Gainera, Ibargain eta Matxarian etorkizunean egin daitezken garapen urbanistikoetan Errebalek izan dezaken garrantzia kontutan hartu izan da ere. Hortik aurrera ere Errebaleko inguru gertua diagnostikatu zen, ikusiz ze erabilera dauden, gaur egun ze behar dauden, eta nolabait definituz herriak ze behar duen, ez? Inguru gertu horretan, baina beti ere ahaztu gabe eskala global hori, eta gero pixkat amankomunean, ze beti ere parte hartze prozesu hauek hainbertze jende hurbiltzen denez, antolatzen dire mahai ezberdinetan, normalean 7-8 laguneko mahaietan, eta gero bukaerako saioa normalean izaten da amankomunean den adostu ahal izatea denek lan komun bat edo, ez? Urtean zehar egindako bileren konklusioen aurkezpena izango da azaroan emango den hurrengo urratsa. Konklusio hauetan oinarrituko da geroko lehiaketa publikoaren adjudikazioa. Errebal gune publikoa bilakatzea da asmoa, merkatu plaza eta baserritarren produktuen salmenta eta beste hainbat ospakizun jaso ditzaken estruktura funtzioanistasun batekin.